Kaixo denori, bienvenidos a todos. Estamos en las instalaciones del Atlético de Bilbao en Lezama. Somos un grupo de la Escuela de Cine de Bilbao y tratamos de hacer un reportaje sobre el equipo. Vamos a tener la oportunidad de hablar con alguno de sus jugadores. Kaixo Luciano Iturrino, zer moduz? Ba, ondo, oso ongi orain arte. Luciano Iturrino, natural de Motrico, de 25 años de edad y con todo un futuro prometedor. Procedente de la Real, ¿cómo ha resultado para ti este cambio de equipo hacia el Athletic? Bueno, kanbioa oso ona ez, jende hemengoa ona da, eta aldaketa asko ez da egon ez, Realian ere jende ona zegoen, eta danok dakigun zela pentsatzen genuen, eta hemen ere berdin pasatzen da, eta horregatik oso gustura. Ederto, contigo se han fichado a Loren y a Rípodas. El fichaje de Loren ha sido para el público quizá un poco exagerado, esos 300 millones de pesetas. Incluso se le ha apodado el crack. ¿Crees que es para tanto? Bueno, nik uste jugadorea berak ez daukala zer ikusirik, ez? Hori, ba, presidenten artean da egin dute, ez? Loren sakoan klausula bat, ba, nahi bazuen kanpo artean 300 milion pago behar zegoela, eta beak, ba, ihes ezin zuen egin, ez? Orduan, beak ez dauka kulparik, nik uste dut jugadore ona dala, eta hemen emango duela, ba, zelako ona dan, ikusiko da, jendeak ikusiko du, ze jugadore ona dan. Ederto. Por lo visto el Athletic es un equipo en formación con un futuro, pero realmente ¿tú crees que tiene un presente o podremos cantar el alirón dentro de poco? Nik uste dut oan ekipo ona dagoela eta baita ere etorkizun ona daukala. Jende gaztea dago gurekin entrenatzen eta batzutan ere jokatzen ere bai. Eta nik uste bai oan eta bai, hemendik aurrea, ba, Athletic oso gogorra izango dala. Ongi. El fútbol es deporte y es espectáculo. Con ello llega la polémica y el escándalo. Las declaraciones de los entrenadores y los jugadores respecto a los medios de comunicación crean muchas controversias. Actualmente el Athletic marca pocos goles. ¿A qué se debe? ¿Hay, a finalizar mal las jugadas? ¿Falta de jugadores de punta? ¿Realmente qué es lo que ocurre? Bueno, ba, gertatzen dana, oan esan duzun bezala, futbola, ba, negozioa da, ez? Eta gauza asko jokatzen dira partidu baten, orduan, entrenadoreak eta nahi dute ez gola izartzea beuron kontra, eta orduan defensa gogorrak egiten dute, eta dana sistema danak oso defensiboak izaten dira, eta gero eta zaila da gola sartzea, orduan horregatikan, ba, ez da nik uste Athleticen problema bakarrik, nik uste dala ekipo danen problema golena, eta ba, entrenamentuetan da mejoratu egin behar da. Luciano, tu cometido concretamente no es meter goles, aunque los metes. Es más bien el llevar el equipo hacia adelante. ¿Nos brindarás con tus goles pronto? Bueno, nik, urte gehienetan sartu dut, ba, sei ba gol, sei zazpi gol, eta aurten ere nik, bueno, nahi dut horrek eta beste batzuk ere sartu, ez? Baina, bueno, nere misioa ez da goli sartzea, bueno, gola sartzea da nona da, baina, bueno, nerea da, ba, aurreko jendeai baloiak eman eta baldin bada golak ere eman. Baina, bueno, beti sartu du golak eta aurten ere espero dut sartzea gola. Ondo, una pregunta más sobre la polémica que crean los medios de comunicación en cuanto a las declaraciones que ha realizado Clemente de que con un entrenador que no es vasco el Athletic no será campeón, y la respuesta que le ha dado Kendall de que él le invitará a champán cuando sean campeones. ¿Qué te merecen todas estas opiniones? Bueno, horrek esaten dira, ba, igual periodikoek eta betetzeko, ez. Ba, bueno, bakoitzak bere pensamientua dauka, orduan batzuk ez isildu egiten dira, beste batzuk ez. Eta hori boron arteko, ba, pixkat borroka txiki bat da, ez? Baina ez dago problemarik, nik uste dut biak ikuste zenean seguru esku emango duela eta ez dela gehiago gertatuko. También queremos unas palabras con referencia a la afición. Se dice que el público vasco es un público especial, en concreto el de la catedral. ¿Qué piensas tú de ello? Bai, hemen, ba, Euskal Herriko jendea, ba, besteen aldean diferentea da, ez? Oso exigentea eta baina hori ona da, exigentzia esatea ona da, ez? Nik uste dut jugadoreak, ba, gehiago nahi duela eman beti eta ikusten dudanean jendea, ba, ez dagoela beakin, ba, bueno, intentatzen du hobeto egotea entrenamentuetan, lan gehiago egitea, baina gauzak ondo joate zenean, ba, jendea oso ona da, baina, bueno, nik uste dut animatu behar dela, ba, gauza gaizki dijoazenean, ez? Baina hori gaitza da. Ikusiko du, aber aurten, ba, jendea ematen zaun, ba, gauza on bat eta titulo bat edo irabazten duen. Bai, bueno, bukatzeko, el deporte. Es parte de los sentimientos de este pueblo que últimamente lleva una convivencia social un tanto crispada. Un triunfo no solo es un triunfo, es la alegría de todo un pueblo. ¿Crees que la Real o el Atleti nos brindarán pronto con este triunfo? Txapelduna izango gara? Ba, gure asmoa hori da, ez? Da, bueno, Realena ere nik uste hori izango dela, eta esan duzun bezala, ba, holako tituluak beti irabaztea jendeak elkartu egiten du, eta gu herri honek ba, horri behar du elkartzea, eta da denon artean aber hori lortzen dugun. Eskerrik asko, Luciano Iturrino, gurekin egoteagatik eta hurrengo arte. Betirako suerte asko. Bai, eskerrik asko zuei.